Ongi etorri baratzera. Haurrak naturaz inguratuta bizitzeko, ikasteko eta gozatzeko diseinatutako baserri eskola bat gara. Urdaibaiko Biosfera Erreserban gaude, Busturialdearen bihotzean, Euskal Herria. Egiten dugun guztiaren funtsezko osagaia den ingurune paregabea. 1980etik ingurumen hezkuntza zentro gisa lan egin dugu, haur bakoitza bere garapenean lagunduz. Beren gaitasunak aurkitzen eta ingurune seguru eta hezitzaile batean hasten laguntzen diegu. Urteetan zehar asko ikasi dugu haiengandik, eta haiei entzunez egunero evoluzionatzen jarraitzen dugu. Gure helburua sinplea da, haien ekintzak txikiek eragin handia dutela irakastea. Jasangarritasuna, naturarekiko errespetua eta kontsumo arduratsuaren garrantzia aurkezten dizkiegu. Gainera, basoa elkarrekin arakatzen dugu, bere zuhaitzak, hegaztiak eta bertan bizi diren animaliak. Guztiok elkarrekin bizi gara gure baserrian, giro bero eta atsegina sortuz. Ikasteko, gozatzeko eta esperientzia paregabeak izateko espazioak ditugu. Adibidez, animaliekin elkarreragitea edo zaldi gainea segurtasunez ibiltzea. Gure negutegietan, janaria nola hasten den deskubritzen dute, eta hasieratik zaintzen ikasten dute. Eta noski, jolasteko, erlazatzeko eta besterik gabe haurrak izateko denbora ere badago. Baratzen, baserri eskola bat baino askoz gehiago sortu dugulako. Haientzat bereziki diseinatutako leku bat sortu dugu, non egunero helburu berarekin bizi garen, haiek zaintzea, haientzat egotea, eta esperientzia hau ahaztezina izatea.